Opa, Lander Bilbao naz. Eta bueno, ezer baino lehen hau gure dut aprobetsa momentu hau esateko espero dutela danok osasunez ondo ibiltea eta dan hori animoak bialduteko egoera berezioneri aldan eta erarik onenean aurre egiteko. Bueno, bideo hau blues estilo musikalan ganekoa da eta hasi baino lehen hau, gure neuk esplika zeitik erabaki duten bluesan ganean egitea bideoa. Alde batetik, uste dut dela estilo bat oso era simplean joan lana, bai era berean margen amoten dutuna gure beste komplikateko, ez da? Orduan bluesa jolei hasi barri batek edo esperto batek. Eta beste alde batetik, uste dut lagun artean joteko oso musik estiloa proposa dela. Tarte emoten dugu improvisaziorako bebai, eta duen balen esan dutela lagun artean naiz eta pertsona bakotxak musika arloan nivel desberdin euki, ba, aukera emoten dugu danok batera joteko eta disfrutateko. Eta bueno, esan gure dutzu eta horretan egunetan denpora gehiago badeko zue, momentu aproposa dela edo astute euki dugun instrumento bat barri hartzeko edo zerotik hasteko instrumento bat. Hogei garri mendean hasikeran deko jatorri blusek Ameriketako estatu batuetako hegoaldean, hain zuzen bere komunidade hegoafrikarretan. Jakingo duzue sasoi horretan abolidu barri egon zala esklabutza, eta bueno, ja ofizialki existidu ezarren, errealidadea da gitzarte oso zatitut egon zala, alde batetik egon zan komunidade hegoafrikarra edo baltzana, sasoi bateko esklaboan ondoren gortzirena, lehenengo dugu bigarren belaunaldi izinetan. Eta beste alde batetik, euren usabak izeten ziren zuriek, ez da? Komunidade zuriek. Orduen, komunidade edo kultura horren nastetik, sortu zen musika arloan, blueser. Eta oso nabarmena da, dukon eragine talde bietatik datorkon eragine, adibidez, dei erantzun patroietan, bluesan asko erabiltzen dira dei erantzun patroiak eta horrek Afrikako musikatan asko erabiltzen ziren. Eta ez talde batetik, egitura harmonikoak antzekotasun handiekie Europan erabiltzen ziren egitura harmonikoak. Orduan hori, badekogu alde batetik, antzekotasun bet, errezukan, takaz, bai Irlanda edo Eskoziako musikakaz, eta beste alde batetik kutsu afrikar oso nabarmena, ez da? Ba, adibidez, blueseko nota egituten denan erabiletan gaitik, eta kantateko eta erabiltzen ziren eskala gaitik, eta beste alde batetik lehen komenta duten moduen dei erantzun patroia gaitik. Eta, bueno, kuriosidade moduen, hasikeran instrumentu barik egiten zen musika bat zen bluese, kanta bakar egiten zen, bai, bueno, apurka hasi ziren instrumentuek sartzen, eta komunidade zuriek horren txarto ez ikusteko, baltzan musika, eta hasi ziren sartzen instrumento europarrakaz antzekotasun gehien eukide esan instrumentoak, ezta? Eta gehien bat izen ziren sokasko instrumentoak. Bueno, hasi gara bluesen jatorria saltzen eta kokatu dugu Ameriketako estatu batuetan. Eta orain, segiduteko bluesen eraginek aztertuko dugu zapurretan aburki. Esan behar da, 1960-garren hamarkadatik aurrera Ameriketan izan musika herrikoian zati handiena bluesek eraginte dagoela. Claro, kontuten euki behar dugu, irurogei garren hamarkadatik aurrera indan musikan, estatu batuak referente bat izan direla, eta industria musikalean epizu asko euki duen herrialde bat izan dela. Bluesetik eratorri ziren estiloan artean, aipatu behin kez bluegrassa adibidez, countrya bebai,
Rhythm Bluesa, jazza, rock and rolla, popa, eta gero honengatik eratorri ziren beste hainbet eta hainbet estilo. Eta bueno, nik gureko nuke honegaz abaituteko aipatu gure nukez dokumental bi ikusi aldo zuesanak balde batetik bluesan sorrerako kontestu hori ulertuteko badau dokumental bat Netflixen La Encrucijada del Diablo de Koneizena. Eta bueno, da biografia bat Robert Johnson bluesmanana. Eta bueno, ba, kokatzen dugu ere historia oso kontestu arrasista baten ba, hain zuzen bere bluesen hasikerako sasoi horretan, ez da, lehen komentatu dugu sasoi horretan. Eta beste alde batetik bai, gomendatuten dutzuet ikustea Keith Richardsen dokumentala, izena deko Keith Richards bajo la influencia. Hau Netflixen bere pentsatot ikusi zinkiela, eta, bueno, hau importante iruditutan dazt, bueno, Keith Richards jakingo zuela la Rolling Stones taldeko gitarrista, eta, bueno, talde britaniarra izenaren Ameriketako eragin asko dekon musika instrumentalde bat dalako, ez da? Eta dokumental honetan esplikaten dugu Keith Richardsek, zelan bueno, gaztea zala musika entzuten hasi izanean eta bere referente izan zen Muddy Waters. Mississippin jaio zen blues kantari eta gitarra jole bat, eta bueno, bere bizitzako asunto direla eta Chicagon hil zen, eta bueno, bai Mississippi eta bai Chicago bie dire blues arloan hola mentzute handiko zonan, ezta? Eta bueno, aipatzen dugu hori, esan dutela, alde batetik Muddy Watersek euren musikan eduki duen eragina, oda bluesek Rolling Stonesen rockean eduki duen eragina, eta beste alde batetik bebai komentatzen dugu eta interesgarri irututen dazte country estiloagaz eukizuen lotura bebai, ezta? Eta komentatzen dugu momentu baten, berari ez dakola horren gatsa egiten musika horrek jotea, antzekotasune topaten dutzilako, ba, bera Britaniarra izenta, nahi dutzez, ba, bai doinu Eskoziarrari eta Irlandarrari eta holan. Eta horren familiarra egiten dako la musika hori, eta horregaitik joten duela gustur eta fazil, ezta? Eta burret izango zen, ulertu dizuen lehen zelan komentadugun, bai Europako influentziki duela bluesen. Blues estiloan ezaugarri garrantzitsuenak honek dira. Alde batetik, egitura errepikakorra ukiten dugu gehienetan. Askotan buklean errepikatuten da akorde sekuentzi bet. Gero ikusiko dugu moduen. Beste alde batetik, blues izenlei instrumentala edo kanta bere hile, inkluso kanta bakarri bere bluesen, instrumentu bari. Beste alde batetik, bluesean erabiltzen diren eskalak, ba, apurret ezberdinak diregu ohitute gauzen eskalak hasi konparatzen badugu. Importantea da, aipatuta hemen blueseko nota gehituten denan erabilera eskala honetan. Beste alde batetik, bluesean bai abotza, bai musika tresnatan, espresibidadea da garrantzi handireko faktore bat, ezta? Eta hobeto ulertu daizuen, dutzue dituztea bibikin da bluesetu bet izan aia. Eta, bueno, bera famatu da ba, oso gitarra jo lehon adalako, bai, beran joteko eran ezaguarrik igual importantena izango ditipio dekon espresibidadea jokeran. Eta vibratoak eta bendinek eta olako teknikak erabiltzeko dekon prestasunen. Beste alde batetik, igual kantaterakoan eta erabiltzen den baliabide bat bluesean da melisma gehituten dana. Eta, bueno, basikoki izango ditike silaba bat kantaten goazenean, zuzenean silaba hori dagokion notan kanta beharrean aurretik beste nota baten sartzea eta dibujo antzeko bat itea nota desberdinetatik pasatuz, justo azkeneko notan zuburezendun notan jauzteko ez da. Eta, bueno, hori da askotan, blusean asko erabiltzen da teknika hori.
Eta azkeneko ezaugarri moduen, ba, bueno, jakinti zuen bluesek eukituzela aldaen asko, lepoan lekukoak, eta Ameriketako estatu batuetan zehar, ba, ezaguretira dibes, Chicago blues, estilo, azpi estiloa, Texas blues, bebai, Memphis blues, edo Delta blues. Delta blues da Mississippi aldea. Txapa teorikoa amaitu bestean, joten hasiko gara. Esan dugun modun, amabi konpaseko blues egingo du, la mayorreko tonalidadean, eta izango dire, izango da amabi konpaseko sekuentzi bet, behin eta berriro errepikatuko dana, bat abestean atzen. Orduen, ikusi zeinkide, ba bueno, lehenengo konpasa la mayorren hasten dala, eta mantentzen dugu la major laugarren konpaser arte, bosgarrenean seigarrenera arte re major joko duke, zazpigarrenean eta sortzigarrenean la major, bederatzigarrenean mi major, amargarrenean re major, amaikagarrenean la major, eta azkenekoan mi major. Vale. Hau jota, hola biziko liteke. Bat, bi, hiru, lau, bost, re major, sei, la majorrera, zazpi, sortzi, maior bederatzi, re, amar, amaika la maiorren, eta amaitu mi. Osa, basikamente, salduko zuet batan batek astute badeko edo ikisi gure badu akordeak zelan markaten diren. La major joteko zapaldu behar dugu bigarren sokako bigarren trastea, hirugarren sokako bigarren trastea eta laugarren sokako bigarren trastea. Zapaldu lehi bakotxa atzamar bategaz edo ostantzean irurek holan zejilla antzeko bat inte. Atzamar bategaz. Vale. Re major joteko, inberdoguna da, lehenengo sokako bigarren trastea zapaldu, bigarren sokako hirugarrena, eta hirugarren sokako bigarrena. Eta mi major joteko, hirugarren sokako lehenengo trastea, laugarren sokako bigarren trastea, eta bosgarren sokako bigarren trastea. Bale, orduan. Lehen sekuentzia da, lehen imini dotzuetena, eta jakizue baliabide moduen erabilia dozu ezela, adibidez, beste akorde mota batzuk, septima dekienak izena. Eta inaldo zuena da, zuzenean, akorde maiorra ordezkatu septima gaitik, edo estantzean erabili momentu batzutan maiorra, eta beste batzutan septima. Adibidez, akorde bat markata deko zuenean, eta beste akorde batera aldaketa egiten zoazienean,
lehenengo akordeko azkeneko pua golpeak eman aldo zuez septima markata. Adibidez, latik rera pasagure otenean, la mayor, septima, eta re. Osa, apurbete sonoridadegaz eta lortu zaitezan, zelan joten dire septimak, ingo duguna lan kasuen, zapalduko dugu bigarren sokako bigarren trastea eta laugarren sokako bigarren trastea. Rehen kasuen septima egiteko, zapalduko dugu lehenengo sokako bigarren trastea, bigarren sokako lehenengo trastea eta hirugarren sokako bigarren trastea. Eta mi septima joteko zapalduko dugu hirugarren sokako lehenengo trastea eta bosgarren sokako bigarrena. Vale, orduan joko dodaz barriro amabi konpasak, bai batzutan akorde maior naturala sartu beharrean septima sartuko zet. Entzunari izendo zuen modun, emoten dutzo desberdintasun bet, ezta? Septima gaz joteak. Bale, hori esku eskerrean. Esku eskoian, nik erabili dut ritmo oso basiko bat, eta ez dut, zapua gaz jo baino ez dutin. Inaldiren beste gauze batzuk dire, adibidez, eskuegaz sokake ikutu, joten dugu zen bitartean, eta holan izildu ingo duguz. Eta beste sonoridade bat emoten dutzo horrek. Diferentzie edo desberdina da, era baterain ala bestera. Vale, eta amaituteko erabili aldan rekurso bat da, ia ikusi albado zuen, eskerreko eskuegaz akordea markateaz aparte inaldugu olako irudi bet askoa beraztuko duena joten gabiltzezena. Izengo zen adibidez, la maiorreko kasuan, nik markaten dut la maior atzamar bakar bategaz, zehia inte, baina pora guzti nolan jo beharrean, inaldotena da, holako dibujo bat. Hau da, erabili bosgarren sokako laugarren trastea eta laugarren sokako laugarren trastea. Hori da aukera bat. Beste bat da, simplemente laugarren sokako laugarren trastea sartzea batzutan. Hau da, la maior joten gauzenean, sartzen badugu lantzean, laugarren sokako laugarren trasteko nota, laugarren sokako bosgarren trastea bere sartzen badotzegu, ikusten da
apaindu leitikela akorde utze, asko apaindu leitikela, ezta? Bueno, saludo zuet lan, zelan iten dan, bai beste tonoatan zelan iten dan ikistea falta da asko. Ren adibidez, sartzen badotzegu akordeaz aparte, hirugarren sokan, laugarren trasteko nota, lantzean. Eta hirugarren sokako bosgarren trasteko nota blegituten badotzegu. Teknika barren mi akordeagaz, mi maiorreko akordeagaz erabili nahi badugu. Inaldogo adibidez, bosgarren sokako laugarren trastea sartute. Mi akordea joten dugun bitartean, ba batzutan sartzen dugun nota hori. Edo bosgarren sokako bosgarren trastea bebai aldogu sartu. Fasila bengo datzue behar bada, miko akordea apruet era simplagoan nintzenke atzamar bakar bat erabilite. Bakarrik laugarren, bosgarren eta zeigarren soka joten baduz, eta atzamar bat egaz, bosgarren sokako bigarren trastea eta laugarren sokako bigarren trastea tapaten baduz, eskue librea lotzen daku ero dibujo aiteko. Imaginatzen dut, askok galdera bardin ingotzen zuela zuen burueri eta bueno, ia zelan, zelan oinarteko txapa guzti zelan iminten dan praktikan, ezta? Ba, bueno, hori erakusteko aukeratu dut kanta bat, Niko Txartena, Euskal Herri Rock and Roll enteko izen da, eta, bueno, paradogikoa izango da igual, tituloan rock and rolla aipatuten duela, bai, lehen esan dut zuten moduen, rock and rollak bluesen eragin oso handiereko, bluesetik dator, eta kanta honetan oso nabarmena da, ba bueno, bluseko struktura bat erabiltzen dagoela, ezta? Eta oin arte esplikatu zuena aplikaliteke zuzenean kanta honetan. Orduan, la maiorren gure bagunkeio, hola dizeko liteke. Euskal Herri rock and rolling izan gira, Euskal Herri rock and rolling gala heldu denin askidiekin giten gira festara, gala heldu denin askidiekin giten gira festara, gala heldu denin askidiekin giten gira. Izen da dana, espero dote danok osasune mantentzea, ez gaixotutea, eta ondino animoak eukitea, ba, lotzen daskunari aurre egiteko. Beste bat erarte. Hau bai, arrastien dan hori. Bueno, ni Ander Nas, tok musika taldeko bajista, gaur gitarra bategaz banomen be. Gitarra jota duko ez da gaur, así que... Hori, sin más. Ba, gaur token zagatak saltzen abestie irakasten saiatuko naz. Ia... interesetan badatzuen. Eta... Sin más, ba... Bo, lehenik eta behin eskerrik asko mungia zainduko... kolaboratzailei edo bueno, horretan sartun de dabizen hori. Itxel eskolana sabiz egiten da bueno, jenteak eskertzen da hori bai.
Bueno, vale, ingo dugun lehenengo gauza, izango da akordeak zeintzuk diren aurkeztuko gotez, bale? Gero atalka joango gara bestieri forma emoten, eta gero bukaeran, jarriko eta bestie, zaratak saltzen abestie atzetik, eta nik joko dut gitarragaz ganetik, ia zuok beh jarraitu aldo zuen apurbet, harintzua joango da bestie, baina, bueno, horretarako gauza hemen, ikesteko, así que, animo. Bueno, abestien zehargin errepikatzen diren akordeak, hauek dire, la, re, fa, eta mi. Vale? La, re, fa, eta mi. Bueno, asko sentitzen dute atzazalena, baina, bueno, da bera da. Vale, horret direkin errepikatzen direnak. Estrofan horrek joten dire eta estribilloan be bai. Beraz, alde horretatik, atal horretatik, ez da besti zail bat joteko. Vale? Gero pare bat geuz etxu dauz estribilloa baino lehen lau eta estribillo ostean, detaile pare bat, baina bueno, horrek ikesko dugu zuen, bale? Beraz, bueno, abestiek iten deu sarrera bat, gitarra joten deuzela lau akorde hauek aurkeztu dudazenak, eta gero paradatzuek dauz, eta gero ez da besartzen da gitarra. Abesti intzun dozuenok, igual, jakingo dozue zertaz nabilen. Baina, bueno, gero jarriko dugunez, eta gara zorik. Beraz, abesti egiten du intro antzerako bat. Eta lau akorde hauekaz, aurkeztu dozenakaz. Eta lau garren bueltan gauzatzu egiten du, baina, bueno, ontxe azaldu bat. Beraz, azten da holan. Bat, bi, iru, lau. Vale, ikus dozuen moduen horra akabuen laborren bueltako amaieran indot gauza desbardin bet eta oza, laugarren bueltako izango balitz indot hau sol eta la, vale? Sol eta la. Hor, vale, hor sartzen dire kontragolpea izango, oza, kontragolpe baten edo. Oza, iten deu. Baina, bueno, guk gure bada zuen inaldugu holan. Bale, horten txino bat dau eta ia sartuko zan zarata iten deu. Ah, iten deu nonok ez dakin ordan. Eta sartzen da abesti, bale? Bera, zingo dugu intro astoa bere eta ia segiduen sartuko gara abestien lehenengo atalean edo, intoran ostean lehenengo atala doana. Eta hor bere lau buelta iten deuz. Beraz ingo dugu dana batera. Horazten da bestie. Vale. Beraz hori indogu lau buelta. Eta hon, hasiko esan, esan doana lehenengo, bueno, esan do jarraituko nebala, baina hobeto suave, suave. Azten da bestiko lehenengo atala, vale? Eta izango esan, bardine, lau akorde hauek, lau aldiz. La, re, fa, lau aldiz, eta hoin sartzen da abotsa. Sartuko zan abotsako lehenengo buelta, eta abotsa sartzen danean estrofa mentxet gitarrarik ez da sartzen. Beraz, gitarrak iten deu laugarren buelta, iten deu. Eta amaitzen deu la akordean, bale? Eta horra azten da sabitzua beste. Pam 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 amen gautzi zilizilik eta gitarra usta bere geure zaratak saltzen
tan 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 tan. Vale. Beraz, abesten danean gitarrarik ez dago eta gitarra sartzen danean sartzen da buelta bat egiten deu bakarrik. Eta ez dago abotsik, beraz abotsa dagoenean ez dago gitarra eta gitarra dagoenean abotsa isildu dalako da. Vale, eta hor hori lau aldiz be bai. Bueltak ikusi alko dozu ez be abestien hobeto, gero hau, eta ni be hobeto algareko naz. Asi que hori bai, momentuz, horrek akorde, horrek laurak, introkoak, eta birgo goratzeko igual oin sartu sarienok, sartu sarienoi laguntzeko, osta berengo tasikeratik. Beraz izango zan, horrarte ingo dut. Izango zan, introa, laugarrena iru lau ikustezu amaitzen dugu hor lan eta oin azten da sabitzua besten iten deuz lau vuelta. Bueno, eneban gure abestu, baina abestu beharko dut. Izango zan. Amen gau zizili zilik geure zaratak saltzen zile beti zabalik edarritek iziten. Mi. Kainten txinoa. Daino torko esan estribilloa. Esan doan ez... Salden esan doan moduen, estribilloak akorde barriñek dekoz. Beraz, ten txinoa meni izango esan. Eta hain beste akorde bi barriek sartzen dire. Bale, orokorrean abestiek jarraitzen deu, saiten deuz, zerbaiten lau buelta, lau errepikazio eta normalan nolan hori jarraitzen deu, lau errepikazio eta aldatzen da beste abestien beste atal batera. Bale, beraz estribilloan be lau buelta dire. Baina estribilloa amaituk eran iten deu. Do. Eta mi. Bale? Ingo otozta bere estribilloa. Bat. Bi. Iru. Lau. Do. Tan ingo zeben gitarra batek. Pam, pam, pam. Eta hosta bere esatzen dire lau akorde honek. Hosta bere, bardin. Ikusten zuen moduen nahiko erresa da. Hosta bere indotez lau vuelta. Eta sartuko zan hosta bere sabitzu abesten. Beraz, bueno, ikusten zuen moduen... bueno, akordeak oso antzekoak dire. Eta gehienetan errepikatu egiten dire, bale? I no voy a ser chapas, que ya estoy siendo bastante. Bale, bak geuz etxube bakarrik. Hor badau parte bat, instrumentoa paroi betan, bueno, paroi bet da, eta doa geratzen da, sabitzu, geratzen da esaten, daztaki, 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 bale? Eta akordeak be bardinen dire. Baina, inaldoguz, enbedaen fuerte, bale, abestien intensidadeak gordetako edo inaldogu, oza, intensidadeak gure dut esan, ba, igual parte baten suabetsu hau, gero estribilloa badatorren, ba, gogorra emoteko eta igerteako diferentzia, ez? Estrofeta, oza, paroien da estribilloan artean. Beraz, da, estribilloa izango zan,
akorde berdinak ari, baina suabe hau joten igual. Hola, suabe txu hau, eta listo. Vale, ahora estoy entzun dozu uno, ya tengo dozu esetaz nabilen. Vale, ba, hau esan da... egi esan, bueno, parteak errepikatzen dire, beraz, igual abesti jarrikot atzetik, eta ia jarraitu albadugun, bale? Harintxua bada, baina, bueno, oinarteko azalpenagaz, igual osta bere jartzen baduzuen bideoa, ba, ikasi alduzue. Bale, bueno, jarraitzeko igo dugu esan da moduen, abesti jarrikot atzetik, ia ondo entzuten badiren biek gauzek, gitarra eta abesti, ondo jarraitzeko. Eta, bueno, apur bete harintxua doa, baina... Baina, bueno, saiatuko gara, ez? Azalpena behurretik deko zue, así que... Espero dut... ulertu... Osa, ulerkorra izatea, vamos. Vale. Ba... Hori, bueno, astu barik... Hau bideoklipa Mariakin zegoen, Antson eta Kermanen lenguzinek, Maria Makina. Oso guapo lotu zan. Da, bueno, ikusgai deko zue bai interneten. YouTubeen, zaratak saltzen badu zue, hor deko zue. Vale, bueno, enrollo garik. Joko eta abesti osoa, vale, atzetik, abesti egaz, eta, bueno, fijako sari esan dotzuen lehen, esan dotzuedan gauzatzuek horrek desbarrenik non sartzen diren, eta ja zentzue moteko eta leku bete moteko horrek du sari bai. Vale, bueno, hasiko gara. Doni si a mí. Estribillo. Do. Eta mi. Vale. Horrarte, deko guzen geusek, ba, introko laugarren buelta sartzen direla gero sol eta la, vale? Epa. Eta ya saltzen da bestie. Gero beste guzuren bat, vale, gitarra hori, gitarra iziltzen dala sabi abesten azten danean, estrofa abesten azten danean. Gero lau vuelta estrofa, eta... Estribillan eurretik eta estribillak hauen bi geuse dauz be bai. Estribillan eurretik mantentzen dala, oza, tentsino bat iten dauela min. Daia saltzen da estribilloa. Eta estribillo bukaeran, laugarren buelta amaitzen danean, saltzen dire do eta mi, bale? Do eta mi. Bale? Eta ozta bezatzen dire lau akorde horrek. Ikusko dugu hori ozta bene igual. Do. Eta mi. Eta ozta berazten gara. Tango izin du? Gogoratu lan amaitzen garela, eh? Da! Tango estribillo aurretik, mantendu minten txinoa. Estribillo!
bideo amaieran, do? Eta mi. Eta min paroia doa. Hau paroia losetu aldo zuen gure izen beste. Bale, guke besto guzatzen askotan... Seinale bat egiten dugu punteo bategaz, baina gure da zuen moduen. Eta gitarra gango esan hor, basuabe. Noin sale azten da beste. Hora ezten da punte hori. Eta baina estribilla esatzen da. Bale, ba, bueno, detaile horrek aipatu dugu, ja, estribio aurretik mian mantentzen gara, tentsinoan, eta estribio sartzen da, lau buelta, eta akabuen, do, eta mi. Bale? Ondo, bueno, akabukoan estribioak 8 buelta doiten deuz, lusatzen da, baina, bueno, hori ikusko dozu abesti entzuterakoan. Asi que, bueno, nik amaitu dut, bale? Mi esker... mungien, ba, mungitarroi ez dakit zeuzer eskaintzen dozkuzuen peinari, da jo, eskertzeko da horre, mungia zaindun sartunde da bizen hori, da hori, da eskerrik asko ale, anima dan hori, haupa mungia eta gora errota.